Esan urtegiaren eskuinaldeko bi auzo hustu dituzte. Azken egunetan luiziak izan dira eta Iesako udalak kaltetutako inguruan dauden 60 etxebizitza usteko erabaki hartu du. Horietako 8 familia baino ez dira bertan urte osoan zehar bizi eta hauei herriko beste etxe batzuetan emango diete ostatu. Auzokideek hala ere informazio falta salatu dute. Hasta antes de ayer que nos dijeron os tenéis que ir, nada. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak dio, lur mugimendua azken 15 egunetan izandako euriteengatik izan dela eta ingurua sendotzeko euste hormak eraikiko dituztela. Auzokideek berriz uste dute etxe inguruan eraikitzen ari diren tunelarengatik eta urtegiko obrengatik gertatu dela luizia. Aquí no se han hecho las cosas bien. Auzokide honek dio gauzak ez direla ondo egin eta inork ez dituela txosten geologikoak kontutan hartu. Beste honek berriz dio, mendia mugituz gero urtegia apurtu daitekela eta honek Zangozarainoko tsunami bat eragin dezakela. Y tenemos un tsunami de Sangüesa. Iesako auzokideek arratsalde guztia eman dute bilduta Nafarroako gobernu eta konfederazioko ordezkariekin, baina momentuz ez dakite arriskua noiz desagertuko den eta beraz noiz itzuliko diren etxera.